Epaimaiak, Jose Luis Etxeberria txistulari eta koruetako abeslariaren bizitza osoko ibilbidea baloratu du saria ematerakoan. Andoingo herrian, naiz auzoetan, udalak, festa batzordeak edota beste edozein elkartek antolatzen dituzten festa eta ekitaldi ezberdinetan parte hartzerakoan beti erakutsi duen prestutasuna eta eskuzabaltasuna. Eskuzabaltasun bera azaltzen du musikarekin orokorrean eta berezikin koruarekin, Alberto Agirre abesbatza, Elizako abesbatza eta abarrekin. Eta besterik gabe, bilera amaitutzat ematen da goian aipatutako orduan. Izenpetzen dute idazkariak, Gregorio Basagastik eta Caritaseko lehendakaria den Virginia Hernandezek. Bai txistularentzat eta bai korokoentzat